aurtengoan kontuan hartu duen irizpidea izan da, uste zuzte aldartzen baita irizpide hori. Aurtengoan izan da, ikerketari ertziki loturiko kazetaritzaren adibide ona izatea. Gaur eguneko kazetaritza oroar, bere alakotasunaren menpedako ia erabat. Jarduera horretan ere, preziatu aldezain eskasa da denbora. Gara jotan oso urria da, egunerokotasunetik haraka bozoan ikerketa kazetaritza. Nahiz eta kazetaritzaren funtzio soziala eraginkortasunez betetzeko beharrezkoa izan ditu hori. Merezimendu oso kokatzen da kazetaritza mota horretan saritutako lana. Luzea da, baina irakosteko harina, behin hasiz gero bukatu gabe guzti ezin den horietakoa. Denboran hasi hurbilekoaren gai bat, gai zail eta garratza du aztergai erreportajeak. Egileak hala ere jakin du distantzia hartzen. Kazetaritza beste diziplina batzuekin uztartzen jakin du egileak. Zehazki eta batez ere historiarekin. Erreportajearen zorroztasunaren mesedean. Iturri asko landu ondorengo lana da. Lekukotasun ugari eta erabaki horrak jasotzen dituena. Oso ongi dokumentatua behar. Sarizkako lana esan denez, nork hil zuen Begoña Urroz izenburua duen erreportajea da, 2011ko sailaren 20an berrian, igandeak eigarrian argitaratzen zena, eta sariduna lan horren egilea Ainhoa Oyarzabal. Eskerrik asko, hasteko epailenkidei, eta esan behar den berriro, igonetu zela duela 12 urte nik ere kazetari berria jaso nuen, eta orduan ondo gogoratzen banek eintzat esan nuen azterketa bat gainditzea bezala izan zalagua. Gaur esan dezakit ja kazetari titulua edo lortu dudala edo nola sentitzen dudala, baina fakultatean ikasteaz aparte ezinezkoa izango zen titulu lortzea aurrena euskaldun egunkarian eta gero berrian eginiko lanagatik ez balitz. Eta batez ere, Martxelo Otamendi zuzendari izan ez banu, lehenago egindako lanetan eta batez ere erreportaje honetan, profesional bati, kazetari bati, goxoki bat eskaini diolako, kasu honetan, halako ikerketa lan bat egiteko, eta gero eskenindako konfiantza batik ondo ingo dudula. Eskerrik asko Josu Txekari, fakultatean historia irakasle izan nun, eta orduan, eta gerora, asko irakatsi dit, asko lagundu dit, eta erreportaje honetan bereziki, pixka bere izan da erreportajearen bestearen tesi zuzendari, nola bai. Eta azkenik, eskerrik asko Maixo lan hori, erreportaje hau bertan daun guztia txukun da irakurgarri jarri duen diseinatzaileak.